ikusi dut ibilki herrian, aintzindari ernea ez bat agerian. Ekaitzan iganik urrun joan dadila, zeren eta baitutik ez baldun batila. Yalalailalai, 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 zeren eta baitutik ez baldun batila. Igandetan goiz-goiza samarra emani, entzun eta oiuka horrego ezkida, inbalua hartu ez baldun batila.
Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa txipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pediduak. Prinsipioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi.
zute, hori, gero pegiak
Più che arriva,